Kaixo! Kaixo! Gaur etorri gara, Jose eta biok, ipuin bat kontatzera. Printzesek ere, puskera egiten dute ipuina. Laura eskolatik etorri da nahiko kezkatuta. Eta aitari galdetu dio. Aitatxo, galdera bat daukat zuretzat. Printzesek ere puskera egiten dute? Eta zer dela eta nahi duzu jakin hori? Izan ere ikastolan zurrumurruak entzun dira, baina lehenengo argitu nahi dut. Nik uste dut, printzesak ere puskarra botatzen dutela. Ziur-ziurren nagoen. Ez dakit, gaur Martzelok neskoi esan digu printzesek ere puskerrak botatzen dituztela eta neskak esan diogu hori ezinezkoa dela, baina zure erantzuna ikusita agian arrazoia zeukan. Bueno, eta azkenean erabaki genuen liburutegira joatea. Eta libururen bat aurkitzea horrekin zer ikusia zuena. Nirea, da liburutegi hau, liburuz beteta dago, eta baten bat izango dugu aparaposa horretarako. Eta aurkitu genuen, liburu oso zaharra da, baina segurazki interesgarria. Aita, zein da liburu hori? Liburu hori da printzesen liburu sekretua. Eta irekiko dugu. Eta, aitatxo, zer jartzen du hor barruan? Zer kontatzen du liburu horrek? Liburu honetan daude printzesen gauza guztiak ezin direnak kontatu. Badago bat gainera jartzen duena printzesen arazo gastrointestinalak eta flatulentziak. Flatulentzia dira puskerrak. Eta hemen dago liburua. Orduan, aitatxo, begiratuko dugu errauskineri ea zer gertatu zitzaion? Bale, nahi baduzu. Gogoratzen duzu nola errauskin joan zen dantzaldi batera printzipearekin? Bai, noski? Printzipeak hain estu heldu zion dantza egiteko, kanpaia egin batera, puskerra bota zuela, baina ez entzun. Orduan aitatxo, kanpaiekin printzeak ezenu hartu? Ez zeno hartu. Eta zer gertatu zen Edurne Zurirekin? Edurne Zurire jaten zituen gauzak oso txarrak. Kolesterola zeukan oso goian. Eta egun hartan, etorri zenean Sorgina, eman zion sagar gorriri, baina zuen jan nahi izan. Ia bazegoelako tripak, likolo eta puskerre batekin ere. Eta, aita, puskerra bota zuen eta horregatik ipotze jarretu zuten beirazko ontsi batean? Bai, noski, han jarri zuten kristalezko ontzi handi batetan, eta printzipe etorri zenean, ez zuen oso ondo zainuztunik, eta nik uste dut esaten dutela istorioak printzipeak egun horretan gripea zuela. Eta gripeak itxi zion zurra, eta ez zuela usaintzen, baina printzesak botatzen zituela. Eta, klaro, orduan, gripea izan da eta sudurra itzeta izan da, ez zuen usaindu gure Edurne Zuri? Ez, dudari gabe, ez zuen izenduko. Eta aitatxo, zirenatxoarekin zer gertatzen zen? Berak zeukan urdaileko mugimendu asko, baina zer egiten zuen? Ur azpian botatzen zituen puskerrak, eta gero botatzen zion kulpa, ondoan zeuden belarrei. Eta, baina, aitatxo, baina printzesak, botatzen dute puskerra, baina hala eta guztiz ere ederrak izaten jarraitzen dute, ezta? Noski bai. Naiz eta puskerrak bota printzesak dira, neskarik eta txamangarrienak eta maitagarrienak, noski baietz. Garrantzitsua da, sekretuak ez kontatzea. Lasai aitatxo, nik ez dute zer esango, isilik egongo naiz. Eta hala bazan. Eta ez bazan. Zar dadila. Kalabazan. Eta atera dadila. Muskizeko plazan. Bueno, hau izan da gure ipuina. Gaur egin dugu bideo batera. Espero dugu zuen gustuko izan dela. Eta, besterik gabe, aio, musu handi bat,
Eta ikusi arte, Agur. aio!